Kaixo, aditz laguntzaileak birpasatuko ditugu. Vale. Aditz laguntzaileak birpasatzeko ezin dugu ahaztu aditz nagusi bat behar dugula, ezta? Adibidez, edan, ikusi, idatzi, entzun, esan eta abar. Vale, ba. Guk ezagutzen ditugune aditz laguntzaileak dira nork, nork, nori, nork eta nori. Eta ezagutzen ditugu bai orainaldian eta lehenaldian ere. Repaso arin bat egingo dugu, nor aditz laguntzailea izan alda orainaldian hau eta lehenaldian hau. Nork aditz laguntzailea ezagutzen dugu, orainaldian lehenengo kontuan izan behar dugu zer kasua eta singularrean baldin badago erabiltzen dugu du, pluralean baldin badago erabiltzen dugu ditu. Eta nor kasuari erreparatzen badiogu, nik baldin bada gehitzen diogute eta horrela, ez da? Hark, guk, zuek eta haiek. Gogoratu, gorriz dagoena da pluralean, zer pluralean dagoenean gehitzen duguna. Eta kontuz, ze gertatzen da lehenaldia sortzean, ordena aldatzen dela, ez da? Orainaldian egiteko ordena zela lehenengo zer eta gero nork, eta lehenaldia sortzeko lehenengo jartzen dugu nork kasua, hau da nik, zuk, hark, guk, zuek eta haiek, eta kontuan izan hemen ezberdintzeko zu eta zuek gehitzen dugula hemen tu, eta eta hark eta haiek ezberdintzeko erabiltzen dugu baita ere te bat, bai? Zer kasuan, singularrean baldin badago, gogoratu, ez genuela ezer gehitzen, beraz, aditz laguntzailea sortzen da modu honetan, bai? Nuen, zenuen, zuen eta abar. Baina, nor edo zer pluralean baldin badago, orduan bai gehitzen dugu ite tartean, eta gehitzen dugu hemen zeta, zuek eta haiek kasuak baldin badira. Jarraitzen dugu. Beste aditz laguntzaile bat, nor, nori, nork. Nor, nori, nork sortzeko geneukan orainaldian zer zutabea edo zer kasua singularrean baldin badago di. Plurala baldin bada, izki gehitzen diogu di partikulari, beraz, dizki. Nori kasua dator orain, eta hau kontuan izan behar dugu, eta nork kasua baldin bada, hau da nik, zuk, hark, gogoratu hemen dela nori, zuri, hari, guri, haiei, zuei eta haiei, bai? Hori da, orainaldian sortzeko nor nori nor aditz laguntzailea. Lehenaldia sortzeko, gauza bera kontu zibili, zergaitik zutabeak aldatzen direlako, ez da? Hau da, lehenengo kontuan izan behar dugu nork kasua, eta kasu honetan hasten da ni, zeni, zi, hau da, hark, guk, zuek, haiek, eta gogoratu, beti bezala, zu eta zuek ezberdintzeko erabiltzen dugula kasu honetan te, eta hark eta haiek ezberdintzeko gauza bera, bai? Zer, zer, hemen zegoela zer hori, hemen singularrean baldin badago ez dugu ezer gehitzen, baina pluralean baldin badago, beti bezala gehitzen dugu izki. Eta gero, nori zutabea, berdin geratzen da,
hau izan ezik, ez da, te kentzen da hemen. Atzean egongo delako beste hizki bat, eta beraz, te ez dugu erabiltzen. Beraz, hemen da niri, zuri, ari, eta bar. Eta gogoratu, hemen dagoela ene beti. Lehen aldian, aditzak, edo ezagutzen ditugun aditz laguntzaileak, enez amaitzen direlako. Bai? Eta hau birpasatuko dugu hemen, ez da? Gelan ez genuen birpasatu, askotan ikusi dugu aditz laguntzaile hau, baina oraingo honetan birpasatuko dugu berriro etxerako lanak egiteko primera. Nor-nori egiteko, gogoratzen, erreparatzen baduzue, hemen dago kasu bat, nor, eta hemen nori, bai? Nor eta nori. Bale, orain aldian, nor kasuan zer gehitzen dugu, singularrean baldin badago, sai. Pluralean baldin badago, izki. Beraz, saizki. Eta beti bezala, nori zutabea, bai? Beraz, niri zait edo zaizkit. Zaizu, zuri edo zaizki zu. Eta kasu guztietan berdin. Zer gertatzen zen edo zer gertatzen da lehen aldian? Lehen aldian eskerrak, hau ez da aldatu behar. Beraz, nor hori lehenengo zutabean, baina bihurtzen da orain aldian lehen aldira, zitzai. Plurala bada, zitzaizki. Eta nori zutabea, niri bada, zitzaizki dan, ene falta zait, ez da, lehen aldian delako. Beraz, niri, adibidez, niri hanka apurtu, niri hanka apurtu, zitzaidan. Zuri loteria, zuri loteria tokatu zitzaizun. Eta horrela forma guztiekin. Honekin amaitu dugu. Ondo pasa!